singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Sinisten? Inork ez du sinisten Euskal Estatuan. Praktika eta diskurtso multzo berriak behar dira. Estatugintza feministaren diskurtsoa ez da elkarbizitza, arrazoia, deliberazioa eta bakea, baizik eta zaintza, ekonomia, borroka, violentzia eta prestigioa. Kontraboteretik boterera pasa behar da. Ze bestela ez dugu inoiz lortuko saltu hori. Eta nik uste estrategia hon badala herrigintzaren eta estatugintzaren arteko desberdintasun horri horren garrantzia handia ez ematea eta birpentsatzea. Birpentsatzea ze gure kasuan ez dira kontrajarriak. Gainera, herri bezala eta gauden momentuan ez dira kontrajarriak, ze esan detena guk herrigintza egiten dugunean estatugintza egiten ari da eta alderantziz askotan. Helburu nagusia zein da feminismoarena, da botere erlazio guztien analisi kritiko bat eta eraldaketa kritikoa egitea. Eta horregatik da oso integrala. Ze ez da bakarrik patriarkatuaren sistema jartzen duela mahai gainean. Eski jartzen dizu mahai gainean, nola funtzionatzen duen? Danak. Eski auzolanean gauden gauztien. Pero auzolan hori bilakatzen baldin badago estatugintza diskurtsoarekin bakarrik, ja perspektiba desberdina da, orduan ja jendea hasten da perspektiba makroarekin, hori da ez daukaguna herri honetan, perspektiba makroa. Baina egiten dezuna zure herrian, estatugintza bilakatzen badezu, ja iztea konexioak bilatzen, ja iztea beste herrikoekin, beste erkidegoekin, ja konexioak bilatzen. 1, 2, 3. Independentzia zergatik? Zergatik estatu berri bat sortu hemen Euskal Herrian? Arrazoi desberdina daude, arrazoi pila egia esan, baina nagusienak, eta orokorrena gure etorkizunaren jabe izateko, horrek esan nahi du, hau da, etorkizunaren jabe izatea esan nahi du ere zure orainaren jabe zehala, eta horrek aldi berean ere zure iraganaren jabe, ze uste momentu honetan ez gara sikiera gure iraganaren jabe, ez? Orduan, hori batetik, eta gero, bestetik, zer esan nahi du horrek, ez? Igual bestetik ez zer esan nahi du horrek, hau da, etorkizunaren jabe izatea, hain zuzen ere, guk sortzen dugun aberastasun guzti hori, ez bakarrik materiala, oro har, sortzen dugun guztia lurralde hauetan, hau da Euskal Herrian, guk kontrolatzea. Hori izango litzateke arrazoi nagusia berezko estatu bat edukitzeko. Eta, zentzu horretan, hor zer esan nahi du, ez bakarrik sortzen dugunaren jabe izatea, baizik eta hori sortzeko erabiltzen ditugun baliabide guztien jabe ere izatea, ez? Eta horregatik horrek egiten du posible, edo horrek ahalbidetzen du azken finean zure orainaren jabe izatea eta zure etorkizunaren jabe. Eta baldauka bentajarik edo, Espainia eta Frantzia barruan segitzeak? Egia esan, nik egia esan hola, bote prontoan ez diot onurarik ikusten, ez dut esan nahi igual onuratxoren batzu badaudela, hau da, egiterakoan alderaketa bat, estatu independiente baten artean eta Espainiar edo Frantzian gelditzearen aldean, noski hor dauzkazu pro batzuk eta kontra batzuk, Katalunian ere analisi hori egin dute, baina esan nahi, kontra horiek niretzako dira gehiago gestioaren inguruko, esango genuke, edo teknikaren inguruko arazoak eta ez horren beste edukiaren eta zentzu politikoaren, hau da, zentzu politikoan, ez? Nik hor bakarrik abantaiak ikusten ditut, ez dut ikusten arrazoi politikorik esango genuke eta zentzu horretan ongizatearekin erlazionatutako arrazoirik ez dut ikusten Frantzian eta Espainian gelditzea dena. Orduan zergatik jende gehiago ez dago independentziaren alde? Nik uste dut horra arazoa dela ez direla ikusten edo ez direla gizarteratzen nahita dauden erlazioak ongizatearen artean eta estatu propioa edukitzearen artean edo eta bestera batera esan da. Zure erakundeak kontrolatzearen eta ongizate edo lortu ezakezun ongizatearen artean, ez? Nik uste dut ideia hori gizarteratzea lortuko
bagenu, independentziaren aldeko mugimendu askoz ere zabalagoa izango litzateke. Ze gertatzen da, horretarako daude botere faktiko guztiak, eta hor barruan sartuta zakarri gobernuak, baizik eta edabideak eta ideologo guztiak, hau da unibertsitatea ere hor barne dago, eta haien helburu nagusia da hain zuzen ere erlazio hori ez egitea, ez? Ze bestela argumenturik gabe geldituko lirateke, esplikatzerakoan adibidez zergatik hobeto dan Espainian geratzea edo Frantzian geratzea, ez? Eta orduan zentzu horretan, zergatik esplikatu beharko zenuke azkenean Europan horrela jarraitzea eta dauden estatuen barruan jarraitzea esan nahi duela botere galera ikaragarri bat ikusten ari geran moduan, ez? Eta hori ezin dan ez esan, ez? Orduan diskurtso ofizial guztiak dira nolabait bermatzearen estatu, ja existitzen diren estatu hoiek, ez, irautearen aldeko, esango genuke, proposamena, eta horregatik hori ikusten da ere, gaur egun ez Espainia bakarrik, Euskal Herrian ere, bueno, egin diren azken saiakerak ezker Espainiako ezker guztia osatzearen aldekoak dira hain zuzen ere hori, ez, mantendu dauden egiturak, egitura hoiek jarri gabe, bueno, esango genuke, edo egitura hoien inguruko hausnarketa sakonik egin gabe, ez? Hain zuzen ere funtzionatzen ez duena dira egitura hoiek. Baina hori ez ikutzeko, hain zuzen ere egiten da, ikusten dugun guztia, hau da, nola hobetu dauden egiturak ezkerretik, ez, edo ongizatearen perspektibatik. Kontua da, mugak ja ezarriak daudela. Hau da, gaur egun dauzkagun estatu egitura horietan, eta Espainian barne autonomia erkidegoetan, mugak ja ezarriak daudela. Hau da, ongizate gehiago ezin da lortu, eta ezingo da lortu. Ez, ja erabakiak zentzu horretan hartua daude. Ez, badago, bueno, alderdiek ez dute, dakidala, eta mugimendu sozialek ere ez, eta akademiak ere ez. Esan orduan, bueno, hor dago, ez dut esaten eraik, ez gaudenik saiakera horretan, jende asko mugimenduetan, eta alderdietan, eta akademian, baino egon ez dago zergatik, inork ez dolako sinisten. Inork ez du sinisten Euskal Estatuan. Inork. Hortan, erabatados, bai. Eta orduan horregatik ez dago estrategiarik, ze ez da bakarrik dirua. Bale, dirua beti dago falta, baina arazoa ez da bakarrik finantzaketa, arazoa da ez dutela sinisten. Eta ez duten ez sinisten, pues ez dira martxan, ez dute martxan jartzen ez erre. Muerde los pies, ven, vaca, cuida con la culebra que muerde los pies. Si me muerde los pies, yo la tengo que matar. Si me muerde los pies, yo no puedo ya bailar. Eztabaida ez da nazio izan edo ez izan. Demokratizatu nahi dugun edo ez baizik. Orduan, zer esan nahi dezu esaldi horrek ez, esaldi indartsua iritsi zait, beraz? Hori da, hor, nik uste Dominika horrela galdera ja elizatekela izan behar zergatik, osea, Euskal Estatuan nahi dugu bai ala ez edo zergatik, baizik eta kontua da, esan nahet estrategia moduan, Demokraziaren alde jende guztia dago, gaur egun, esan nahi da, balio unibertsal bat. Orduan, asa daitezen hortikan, demokraziaren alde baldin bazaude, horrek zer esan nahi du? Esan nahi du, hau da, demokratizazio prozesu baten alde zaudela. Ez? Zer esan nahi du demokratizazio prozesu bat? Lehen esan deguna, zuk sortzen dezun horren kontrola daukazula. Hori da gainea demosaren gobernua, hau da, herriak gobernatzen duela bere burua, baina horrek zer esan nahi du. Herriak sortzen sortzen duen hori kontrolpean daukala, ez? Bai birbanaketa egiteko, bai danadalakoa sortzeko, ez? Egitura berriak sortzeko edo danadalakoa. Orduan, zentzu horretan, helburua euskal demokrazia bat lortzea izango litzateke berez. Guk esaten dugunean, estatu baten alde gaudela da euskal demokrazia bat nahi begulako. Hori da kontzeptua. Zer behar da euskal demokrazia bat lortzeko? Ze hori dana gaude ados horren alde gaudela, bale? Orduan, zer behar da demokrazia bat lortzeko? Ba, hori, politologian argi dagoena da, ezin dela sistema demokratiko horik egon estaturik gabe. Hau da, estatuak ematen dituen erakunde horiek gabe. Bai, hau da, ogasunik gabe, eskola publikorik gabe, eta abar. Orduan, horrek esan nahi du, euskal demokrazia bat nahi duen guzti horrek, nahi dutenek, nahi eta nahi ez euskal estatu baten alde egon beharko luketeela. Ze hori da, esango genuke erraminta edo tresna euskal demokrazia horretara iristeko. Eta orduan horregatik erabiltzen den nik askotan demokraziaren kontzeptua eta ez horren beste nazioaren kontzeptua. Ez esan nahi zeguk, euskal nazioa, bueno, bagarela gehiengoak uste dugu baietz, baina horrek ez du analisira ezer ekartzen, ezer berririk ekartzen. Esan nahi, berria da hor nola lortu demokrazia hori, ez? Nazioa uste dugunok bagarenak ez dugu ezer gehiago lortzerik, esan nahi, bagera, eta gero asko
dago Euskal Herrian, igual Euskal Nazio horren parte sentitzen ez dena, baina bai Euskal Demokrazia bat nahi duena, ez? Eta orduan nik uste estrategia izango litzatekeela Euskal Demokratizazio hori martxan jarri eta galdetu zer behar dugun hori sendotzeko. Eta zentzu horretan, nazioa erramienta moduan, sujetu independentista bat egituratzeko, indartzeko erramienta moduan, baliagarria da, ez da? Nik uste dut estrategia desberdinak egon beharko luketela, ze bai egia da herri baten parte handi bat, eta kasu gurean bai nazioa, independentismoa nazionalismoarekin lotzen duela, da Euskal Nazioa geran, ez Euskal Estatu bat nahi dugu, ez esan nahi. Orduan nik ez dut uste hori alde batera utzi behar denik. Nik uste dutena da independentzia lortzeko sortu behar direla diskurtso desberdinak eta subjektu desberdinak. Ez dut uste ongo danek subjektu bakarra zentzu horretan. Azken finean lortu behar dena sujetu hau da estrategia multzo bat independentzia hori lortzeko, baina uste dut hor subjektu desberdinak egon daitezkela, ez? Nik uste dut sortzen ari direla ez bakarrik hemen ezagutzen ditugunak, hau da, subjektu nazionala, hori badaukagu, subjektu independentistak sortzen ari dira, hau da, nazioarekin identifikatu edo ez, independentziaren alde egiten dutenak, eta are gehiago, sortzen ari dira beste subjektu motak ekologismoaren inguruan, feminismoaren inguruan eta abar, independentziaren aldekoak ere. Orduan, nik uste dut subjektu desberdinen arteko aliantza izango litzatekela gehiago baliagarria, ze azkenan iritzi desberdina daude, eta Katalunian ere ikusten da, batzuentzako independentzia lotuta dago kulturarekin, beste batzuk sozioekonomiarekin, beste batzuk nazioarteko abantaiak eukitzearekin. Orduan, nik uste guzti horiek aliatu beharko liratekeela eta hortikana. Hori da. Eta nola artikulatu zuk aipatu dituzun sujetu diferente horiek. Batzen dituen elementu bakarra, estatu bat nahi izatea da, ez? Jende diferente guzti hori nola jarri azken finean sujetu bakar batean, independentziaren alde. Nik hori da, sujetu bakar bat, baino helburu bakar hori lortzerakoan estrategia amankomunak nola sortu izango lirateke, ez? Independentziaren alde daudenak, argi daukate, hitz egiten dugunean estatuari buruz, estatu demokratiko batei buruz ari gehala. Orduan, hori izango litzateke aterkia. Eta zentzu horretan ze gertatzen da, subjektu desberdin horiek edo eremu desberdin horiek, edo nahi bada alderdi mugimendu guzti horiek egin beharko luketena, niretzako eraginkorra izango litzatekena, da beren eremutik helburu berdinarekiko lan egin. Hau da, gauza berdina lortzeko, zentzu batean esan da adibidez. Demagun, proposatzen dela, alde batetik eremu bakoitzak bere estrategiak, noski, ekologistak edo independentziaren alde dauden ekologistak beren proiektua izan beharko dute eta abar eremu bakoitzean, baina gero denon artean ideia bat izan daiteke adibidez, datorren urterako. Ez? Esan, datorren urtean bi helburua jarriko ditugu, independentziaruntz, edo demokratizazio, euskal demokrazia hori lortzeko, eta denon artean, eremu guztiek horren alde egitea, presioa egitea, adibidez, demagun. Datorren urtean egingo dugu exigitzen dugu desobedientzia instituzionala arlo honetan, adibidez, berdintzai, lomzen edo zakizte. Orduan, eremu guztiak jartzea presioa egiten, hori aurrera eramateko. Desobedientzia instituzional hori izango litzateke adibidez, estatugintzan pauso bat, eta gaina oso pauso eraginkorra. Bai, hori estatugintzan ideia aipatu duzu, ez? Estatugintzaren ideia, gutxu gora bera, eta asko simplifikatu, esan nahi du, edozein arlotatikan, gaur bertatikan, estatu hori eraikitzen ari gerala, ez da? Horrek ez ditu kontraesan batzuk, esan nahi dute, zuke arrazoi bide horrekin justifikatu dezakezu autonomia bat. Eta azken finean autonomiak segunde ze diskurso daukan, estatu indarrean dagoen estatuaren justifikazio hutsa da, ez? Beraz, horre, estatugintzan ideiak adibidez eta zehatzago esan da, PNV batek estatugintzan ideia erabili dezake autonomismoa justifikatzeko, eta autonomismotikan ez independentismorako saltoa egiteko, ez? Ez da pixkate arriskutsua, noiz da estatugintza eta noiz ez? Adibidez, estatugintzak ez luke beharko, estatugintzak arrazoi indarra izateko estrategia independentista bat martxan eta pixka bat nortea markatzen duen estrategiari gabe estatugintza dena da, edo ez da. Claro, estatugintza askotan dena bezala ez da bakarrik praktika multzo bat, baizik eta praktika multzoien inguruan daukazun diskurtsoa. Hau da, ez da bakarrik adibidez PNV batek egiten du estatugintza, ze erakunde estataletatik egiten du, esan nahi, orduan hori estatugintza da, zer gertatzen da. Demokrazia bezala, demokrazia izan daiteke objektiboki zerbait, baina gero subjektiboki jendeak pertzibitu behar du hori demokratikoa dela, esan nahi, estatugintzarekin berdin, alde batetik da, praktika multzo, baina gero dago diskurtsoa aztuk. Estatugintza hori egiten dezun bitartean, zure diskurtsoa baldin bada autonomista,
pues evidentemente estatugintza autonomista bat da, esan nahi ez. Estatugintza hau esaten dugunean ze gertatzen da, hor argi utzi behar dana da, ahalmen politiko gorena nahi dela. Ze gaur badakigu graduatua dagoela, orduan autonomismoa egiten duten horiek estatugintza egiten ari dira, bai, egia da, esan nahi, baina hori ez da kontua dagu nahi degula ahalmen politiko gorena, eta horri deitzen diogu estatu formala. Baina hori daia, estatu formala esaten duguna. Estatugintza prozesuan, herrigintza bezala, esan nahi, izan daitezke inkluso eskumakoak edo ezkerrekoak, horregatik esaten dut, segun eta zer herrigintza, demagun. Alemanian nazi garaian, nazismoaren garaian. Hon herrigintza ere egiten zen, lo que pasa que diskurtsoa zen autoritario, fatxa, orduan, bi gauza dira, prozesu guztietan lehenik eta behin daukagu praktika multzo bat eta gero diskurtsoa, da, praktika horiek txertatzen diren diskurtso hori, orduan, askotan esaten da, estatugintza egiten danean, zuk, segun eta ze helburu daukazun, bai, hau da, guk estatugintza egiten degunean herrigintza bezala gure helburua baldin bada estatu propioa lortzea, desberdinduko da praktika multzo hori, estatugintza beste helburu batekin egiten duten horietatik. Hori da kontua eta hori da garrantzitsuena, baina herrigintzarekin berdina gertatzen da. Hau da, zuk herrigintza edo estatugintza egiten duzu segun eta ze helburu dauzkazu parean, gauza berdina izan daiteke. Askotan nik esaten eta askotan nik klasea ematen detenean unibertsitatean, batzutan herrigintza egiten ari naiz, edo estatugintza, zer egiten ari naiz, esan da etor, zaila izaten da, batez ere, gero albaldima nahiko nukelako hitz egin gainera estatugintza eta herrigintzaren arteko desberdinketa horri buruz. Baina insistitu nahi honekin. Ordune, esaten duzu, estatugintza, azken finean, epilibera estatugintza egiten ari da, baina galdera litzateke izango... Espainiar estatugintza. Hori da, hortan, ez da zoipatu eta hori hori azpimarratu nahi nuen, azken finean, estatugintzan ideak, helbururik ez badezu konkretatzen zuk esan duzun bezala, izan daiteke, azken finean, kasu honetan, Espainiar estatuaren justifikazioa. Claro, hegemoniaren, tendentzia beti hegemonikoa, zuk ezazu ez esplizitatzen. Espainiar estatuak esan dezake ikusten, Espainiar estatu barruan nola zuek demokratizazio maila majo batzuk hartu ditzakezuen. Espainiar demokratizazioa. Claro, izan daiteke, pixkat justifikazioa, estatugintzaren ideia hori izan daiteke justifikazioa Euskal Estatu baten alde ez egiteko, Euskal Estatu baten aldeko urratsak ez emateko. Baina hor argi dago. Ez da ideia arriskutsu... Orduan hor, niretzako hor, egin behar dana argi, esan bai osan duzuek estatugintza egiten duzu, ez egia da, baina Espainiar estatugintza, punto. Eta hor, nun dago eztabaida, esan ez, beraiek ez daukate Euskal kontzeptuaren hegemonia. Orduan esan nahi, gehiengo baldin badago, ez duena pertzibitzen hori Euskal Estatugintza bezala, zuena ez da Euskal Estatugintza, eta berdin zaiz zer esaten dezuten. Orduan horretzen dut, pertzepzioa batetik eta diskurtsoa bestetik, ez? Bai. Eta alde hortatikan, pixkat honekin jarraituz, orain Euskal Herrian batez ere ditugun egitura, autonomia egitura horiek baliagarriak dira ja estatugintzan edo ja Euskal Estatugintza hortan aurrera egiteko? Niretzako bai. Niretzako tia gaina, eta adibidez ogasunarena, ezinbesteko izateke. Adibidez, orain egongo bagina prozesu independentista batean, arazo hori ez nuke edukiko, hori dela Katalunia duen arazo nagusienetakoa, ez? Orduan estatu erakundeak dauzkagu. Hori horrela da. Hori horrela objektiboki esan dut. Kontsideratzen direlako zientzia politikoetan dauzkagun erakundeak estatu erakundeak direla. Kontua da nola erabili, nola ez dituztu erabiliko Euskal Estatugintza bat egiteko. Eske estatugintza bestela nola egiten duzu erakunderi gabe. Hori da kontua, eski estatugintza ezin da egin erakunderi gabe, hori da kontuan hartu behar dana, orduan. Kontua ez da dana, erabiltzen ustea. Azteko ez dauzkazulako, hori erabiltzen ez badezu, hau da adibidez demagun, Euskal Ogasuna erabiltzen ez baldin badezu, ze dirurekin egingo dituzu erakunde paraleloak, edo dana dalakoa, edo mobilizazioa, edo, ez? Ez dindezu, orduan, noski erabili behar direla Euskal Estatugintzarako, nire ikuspuntotik nik hori oso argi daukan. Eta aipatu duzu, azaldu nahi duzu hori herrigintza eta estatugintzaren arteko bereizketa, ez? Bai, diferentzia. Ezkerrak dauka osagarriak izango ez balira, ulertzen du, herrigintza eta estatugintza. Hori da ikuspegi guztiz liberala. Eta ez bakarrik liberala, da ikuspegi guztiz patriarkala. Orduan, horregatik nik azpimarratu nahi herrigintzarena eta estatugintzarena. Eta da, estatugintza kontsideratzen da eremu publiko batean estatuak, hau da, funtzionariek eta politikariek egiten dutena. Eta herrigintza izango litzatekik gizarte zibilak egiten duena. Bale, orduan, horrek esan nahi du, zuk alde batetikan erabiltzen dezula dibisio hori, lerro zatikatzegi liberala, guztiz liberala bana dela. Estatua eta gizarte zibilaren ideia hori, ez ja Marxek esan zuena, en fin, gezurrutxa dela, ez?
Orduan, hortikan hasita, ezkerretik justifikatzen baldin badegu, edo justifikatzen jarraitzen baldin badegu, baietz kontrajarriak direla estatugintza eta herrigintza, gaude birsortzen egitura liberal eta patriarkala. Zergatik? Zatiketa honen arabera, zuk sortu behar dezu espazio publiko bat, eta espazio publiko hori sortzeko kanporatu behar dituzu zenbait gorputz. Hau da, sortu behar dezu espazio pribatua deitzen dena, nahi eta nahi ez. Eta hori da gertatzen dena, zergatik gaur egun gizonik gobernatzen dute. Noski patriarkatua dalako, zergatik espazio publikoa dalako gizonarena, gizon publikoarena da. Osea, berdinen espazioa hori da. Eta espazio pribatua da emakume pribatuarena. Orduan, oinarri ideologiko, patriarkal, ideologiko honen gainean sortzen da herrigintzaren eta estatugintzaren kontrajarritasun hori, ez, kontzeptualki. Eta hori da, haustuin behar dena, ez, adibidez, gainera esaten dugunean estatugintza feminista eta emazu demokratiko batean ezin dugu onartu zatiketa hori. Zatiketa horren gainean gainera oinarritzen da ere sistema kapitalista, hau da, espazio pribatuan egiten dana ez du produkzioaren baliorik eta espazio publikoan egiten dana, bai. Orduan, guzti horrekin amaitzen ez baldin bada, eta nik uste estrategia hon badala herrigintzaren eta estatugintzaren arteko desberdintasun horri horren garrantzia handia ez ematea eta birpentsatzea. Birpentsatzea ze gure kasuan ez dira kontrajarriak. Gainera, herri bezala eta gauden momentuan ez dira kontrajarriak, ze esan detena guk herrigintza egiten dugunean estatugintza egiten ari da eta alderantziz askotan. Eta hori eskola publikoarekin, euskal eskola publikoarekin ikusi da, ez? Zuk, hemen Euskal Herrian feminismoa estatuari begira jarri zenuela. Eta gainera, izugarrizko aporte teoriko, praktiko eta diskursiboak eskaintzen ari da, ezta? Zentzu hortan, nola ulertzen dezu da, zer da feminismoa, ez? Feminismoa izango litzateke alde batetikan mugimendu sozial bat eta pentsamendu korronte bat, ez? Hau da, dira teoria multzoak eta praktika multzoak. Feminismoa. Helburu nagusia zein da feminismoarena? Da botere erlazio guztien analisi kritiko bat eta eraldaketa kritikoa egitea. Eta horregatik da oso integrala. Ze ez da bakarrik patriarkatuaren sistema jartzen duela mahai gainean. Eski jartzen duzu mahai gainean, nola funtzionatzen duen? Danak, kapitalismoak, nola funtzionatzen duen gure politika publiko desberdinek, nola funtzionatzen duen gure hezkuntzak, gure medikuntzak, gure jakituriak, zientziak. Hau da, esplikatzen dizu gizartearen dimentsio guztietan nola funtzionatzen duten botere erlazioak horregatik uste dela integratzaiena, eta horregatik uste dut esate dutena, ezke, askotan esaten diate, ez? Ja, baina eske, nire amak, por ejemplo, nik ez dut ulertzen demokrazia feministarena, ze, bueno, demokraziarekin, osea, esaten du, hori sartzearena, ez, demokrazia sozialista bestela izango litzateke, ez, eta iruditzen zaio oso markatua bezala, ez? Baina eske hemen konturatzen ez geana da, demokrazia esaten dugunean, guztiei neutra iruditzen zaiena da, demokrazia patriarkala. Eta nola kendu da, bigarren partea, badirudi demokrazia dela purua, ez? Osea, ez dijoa adjetibori gabe, dijoala. Eta ez dijoa adjetibori gabe, osea, da patriarkala. Horregatik nik esaterakoan Euskal Estatu feminista da markatzeko gaur egun gure sistema patriarkala dela. Eta independentzia lortu edo ez, patriarkala izaten jarraituko du, ez baldin badiogu horri buelta ematen. Eta bigarren puntua garrantzitsua da, kontraboteretik boterera pasa behar dira. Esan, periferian dauden gorputz horiek, botererako estrategiak lortu behar dituzte, exactamente igual, independentzaz ez egiten dugunean. Osea, guzti gertatzen da honetan pasabar gea, kontraboteretik boteretik pentsatzea. Ze bestela ez dugu inoiz lortuko saltu hori, ez? Eta ordan, feminismotik berdina gertatzen da, eta ezin dagoen demokraziarik feminista ez baldin bada. Hori da ideia. Esan, beraz, demokrazia, euskal demokrazia lortzeko, feminista izan behar du, bai edo bai, ze populazioaren erdia momentu honetan kanporatua dago, eta gainera, osea, hori da, ez dakarrik, feminista da, bilakatu behar da, demokrazia esaten dugunean, euskal demokrazia esaten dugunean, denek pentsatzea ja, feminista, izango dela. Osea, hori eramatea. Ez? Eta hori nola lortzen da, basaten duguna, kontraboterean egotea, bai, baina ja boterean egoteari edo egoteko estrategiak bilakatuz, eta beraz, desberdinak izango dira, ez da berdina kontraboterean egotea eta hor sortzen dituzten estrategiak eta boterean egoteko sortzen dituzunak, eta beraz hori irikitzen da, esango genuke, dimentsio berri bat, ez? Nun, kontraboterean egon direnak beti, ze mugimendu feminista beti kontrabotereko botere bat izan da, esango genuke, lehen aldiz, boterearen ikuspegira pasatzea, eta normala da Euskal Herrian ematea, hori ere naturala da, esango genuke, naturala, ze hemen da estaturik ez daukaguna, eta orduan, egia da, mugimendu feministentzako nazioartean eta oso arraroa dela hemen proposatzen ari gehan, ze, feminista, bueno, igual kurdoek
antzekotasunen bat eukizak ere, baina oso horroa da, ze, klaro, feministak inun ez dute proposatzen estatua hartzearena, ez? Klaro, estatua daukatelako, feminista gehienek, ez? Sana, eta identifikatzen dira estatu horrek. Vale. Zer da, batez ere, aportatzen diguna feminismoak estrategia independentista batean? Aportatzen digu ezkerreko bizio berria. Esan nahet, bizio berria esan nahet, prozesu independentista batean, eta ni ezkerretik itzen egiten dut, prozesu hori ezkerretik egin behar da, esan nahet, hori da buruan daukaguna, ez, kup bat, esan nahet, da ideia berdina, ez? Baina ez da gertatzen da, ezkerra krisian dago. Ezkerraren diskurtsoak, ezkerra patriarkalaren nahi bat, baina denak egon geha horro, agortua dago, eta sozialismo guztia pasada neoliberalismora. Orduan, krisi horren aurrean, zer egiten du feminismoak, lehen esan deguna, nola botere erlazio guztiak hartzen ditun kontuan, ez, proposamen integratzaileak egiten ditu. Horrez esan nahi du, prozesu independentista batean, feminismotik edozein sartu daitekela, ezkerretik eraiki nahi duen edozein, hau da, ekologistak, zer daukazu ekofeminismoa ere, erlazionatzen duela ekologia, ekosistema eta ekonomia. Dauzkazu, teoria sozioekonomiko feministak, ezinbestekoa ezkerretik egiteko. Sindikal gintzaren mugimendu berria, ekarpen berriak ere feminismotik egiten ari dira. Hau da, lan merkatua nola zatikatu da, nola egin prekarizazio horri aurre eta bat. Orduan, ezkerretik egingo bada prozesu independentista, nik beti esaten dugu, feminismotik egin barra. Zentzu horretan zera, orain arte, euki ditugun sozialismoa, euki ditugun proposamen guztietatik berritzaileena. Eta ez dakarrik berritzaileena zentzu teorikoan, baizik eta zentzu praktikoan. Ze feminismoak induena da, azken urteetan, da gorputzera eraman errepresioa. Osea, ja ez da bakarrik sistema judizialak edo egitura sozioekonomikoak, ez zure gorputza, ez? Eta orduan hori da ikaragarrizko iraultza, zu klasean, hori esplikatzen diozunean, ikasleei, beren gorputza, beren egunerokoa zarizea, eta orduan horrek indar asko zondiago hauka sozialismoak baino, eta ez dezalako sartu behar kapitalaren analizia, noski egin behar dela kapitalaren analizia, plusbalia zer dan, en fin, guzti hori, ze hor darrai, baina ez dauka interpelazio indar berdina, ez, esatea ez, egitura makroabek horrela funtzionatzen dute, gainera galtzen goaz, dena privatizatzen ari dira, eta beraz, gehiegi ezin da esan, hori da sozialismoa momentu honetan. Feminismoarekin guztiz kontrakoa, egunero egin dezakete iraultza. Ez depilatzea edo erantzutea ez dakit nola, ez dakit ze irakasle katedraduni, ja bada enfrentamendu bat, eta hori egunero egin dezakete. Eta hortik abiatuta egin ditzazkezu estrategia mikroak eta estrategia makroak independentzia izango litzatekela, ez? Osea, herrialde guztirako. Ordu zentzu horretan, badago, azken aldi honetan hemen Euskal Herrian bastante modan jarri dan baieztapena, ez? Baieztapena edo ezeztapena, eta esaten du, monik independentziaren inguruan hitz egitean, sozialista ez bada ez den nahi, edo euskalduna ez bada ez den nahi, edo feminista bada ez den nahi. Ze iruditzen zaizu baieztapen hauek? Hori iruditzen zaitu oso, baieztapen hona, pues adibidez, mobilizatu nahi bale maituzu feministak edo mobilizatu nahi bale maituzu euskaldunak eta ez zaiti egokia iruditzen herri estrategia bezala. Esan nahi dut, ni festa batean nagoenean, eta etortzen zaidanean tipa bat, esanez, Euskal Estatua feminista izango da, ez da izango, haupa. Osea, esan nahi dut, horrek badauka bere xarma, gizarteratzen modu bada eta esloganak behar dira, esan nahi dut, eta gainera feminista bezala, feminista izaten nahi dezunez, hau izango da ala ez, eslogan moduan. Ahora, praktika politiko moduan, bezala ez bezertango balio, evidentemente, gehiengoaz da feminista, gehiengoaz da sozialista, eta gehiengoaz da ezkerrekoa. Eta ezkerrekoa baldin badere oso moderatu eta konbentzionala da, orduan esan nahi horrekin egin behar dugu Euskal Estatua, ze hori da herri bat. Herri batean gaude danak, eta orduan herri guztia emanzipaziorantz joango bada, eta ez bakarrik feminista edo ekologista, pues orduan egin behar dituzuna da estrategiak bideratu bai talde edo audientzia target hoiei bideratuak, hau da, feministei, ekologistei, eta gero danentzako diskurtsoa izango dana, eta hor izan behar du moderatua. Ez dagolako besterik, hau da, mehai batean jartzen ganean negoziatzen, niri elitzaidak inoz okurrituko, esatea ez, edo feminista da hortuzar edo agur. Ez, esan nahi, edo rajoirik ez. Nola dauden hemen indar pozitzeak, zenbat indar daukagun, eta kupekoak esaten duten moduan. Osea, Kataluniak estatu bat lortzen baldin badu, edo guk estatu bat lortzen baldin badugu, sistema neoliberal batean jarraituko dugu, oraindikan kapitalismoaren fase honetan, esan nahi, troikarekin seguraski negoziazioak egin barko ditugu, ez dakit nola esan. Baina hori argitzea,
Ezinbestekoa da. Ze ezin deguna da jarraitu amesten existituko ez den estatu batean. Ze munduko estaturik ez da. Ez sozialista, ez feminista, behintzat egunekoan, ez? Orduan, has gaitezen ingenuitaterik gabe eta errealitatean dagoenarekin jolasten. Eta transizio feminista ez izango litzateke? Transizio feminista izango izateke, gauza pare bat, alde batetikan sektore izatetik osotasun izatera pasatzea, hau da, emakumezkoak herriaren sektore bat izatetik herria izatera, eta horrek esan nahi du transizio feminista batek eraman behar duela emakumeak gobernari izatera. Hau da, ez dut esaten gizonezkoa desartu behar direnik, baina 150 edo 160 emakumezkoek gobernatu beharko luketela sistema judiziala, sozioekonomikoa, produkzio sistema fiskala, hezkuntza, medikuntza, dana. Osa, dana. Yepa, yepa, yepa! ¿No bailas? Claro, otro día. Niretzako, egin dezakeguna da diskurtso aldatu. Hori lehenik eta behin. Esan duguna lehen diskurtsoak aldatu. Venga. Eta ez dakarrik esaten duguna, ez? Venga, Euskal Demokraziaren alde guztia daude, osea, PSOEkin zuek Euskal Demokraziaren zarete. Bale, eta zer behar dezute Euskal Demokrazia? Zuek ze jarriko zenuteke mai gainean Euskal Demokraziari lortzeko? Hasi, izketan, baina diskurtsoa aldatua, Izketan esan da, alderdi eragile desberdinekin beste diskurtso batetik. Ja, inkluso erabili gabe, ez dakit nola esan, ez nazioa, ez ezer, osea, diskurtso berri batekin, esan, deno gaude, zuek agostarate Euskal Demokraziaren alde. Venga, hasi jartzen mai gainean, hori batetik. Bestetik, diskurtso aldatzearen esan nahi, esaten genuen lehen, erregintza gaudenean, mesedez pentsatu estatu gintzan nahi zeatela. Osea, bizioa aldatzearena da. Bizioa aldatzearena. Bestela ez da ateatzen auzolanetik hemen. Eske auzolanean gauden guztian. Pero auzolan hori bilakatzen baldin badago estatu gintza diskurtsoarekin bakarrik, ja perspektiba desberdina da, orduan ja jendea hasten da perspektiba makroarekin, hori da ez daukaguna herri honetan, perspektiba makroa. Ez daukazu zure auzarena edo zure herriarena. Baina egiten dezuna zure herrian, estatu gintza bilakatzen badezu, ja izea konexioak bilatzen, ja izea beste herrikoekin, beste erkidegoekin, ja konexioak bilatzen. Hirugarrena, alde bakarkatutasunak esan nahi du, ja ez degula inor itxarongo. Ez baimenik, ez ezer. Egin horregatik zate diskurtso aldatu behar dela. Askotan lehen pentsatzen zen, estatu gintza egiteko, badirudi baimena edo eskatu behar dela, edo ez, jarri bartzela ados herri guztiarekin ez. Alde bakartasuna da, hasi. Esan dugu lehen, ze izan daiteke adibide bat, desobedientzia instituzionala, ikastoren desobedientzia, euskal eskolaren desobedientzia, hori guztia estatu gintza bestela ikusi, eta egingarria da. Egingarria da, ze gaina guraso askok eta eskola askok egin dute. Guzti hori sartzen baldin bada estrategia makroan, eta erlazionatzen baldin bada, gertatzen den guzti hori leku desberdinetan, jazta. Eta gero, beste, zea gehiago daude, baina azkenik, esango laburtzearren, hasi osatzen, era informalean, esango genuke, sare instituzionalak era informalean, hau da, instituzioetan lan egiten duen jende horren elkarteratzeak, erkidego desberdinen artean, eta lurralde desberdinen artean. Informalki bada ere, erregularki, eta hasi, hemen egin ditugun politika publiko hauek, hemen lurralde honetan zertarako balio dute, nola egin daiteke edo, nola uztartzen dira hemen egiten ari direnekin, adibidez euskeran, Nafarroa eta Bizkaian, eta, hasi ja egiten balorazio bat egiten diren politika publikoen inguruan, ez zentzutan eragiten duten gure herrialdearen kohesioan, bai kohesio sozialean, bai kohesio territoriala edo lurraldeko kohesioan. Eta hori egiten hasi daitezke, esan nahi, hasi elkartzen era informalean, erakunde desberdinetan dagoen jendea, sindikatuak, unibertsitateak, eremu guztietan, alderdiak, erakundeetan dauden funtzionarioak, ez? Gai desberdinetan, eta hori egiten hasi daiteke. Ja. Eta noizko data eskatzen dugu, noizko Euskal Estatu bat, Euskal Herrian Estatu bat. Euskal Herrian Estatu formal bat. Nik uste 2025an edo, hortxe. Nazio Batuetan sartuko ginateke 2030an,
Vale, 2025 apuntatuko dugu, eta gero, bueno, opari bat edo zerbait sari bat egongo da, irabazten duena bentsat, Patxala bat. Hori, bai. Bueno, eskerrik asko, Jule. Oso gustora gura hemen. Vale, vámonos. Venga, txin-txin, Digamos, Inork ez du sinisten Euskal Estatuan.